konsumo elikadura buruzko kooperatibatiko buruzko informazioa. Guk Iruñakoetatik ikasi dugu, oso ondo egiten dutelako eta 25 urte daramazkitelako hori egiten, eta hitza da, bera emango diegu eta gero baduzu David, elkar zehatzen dugu, tukatzen dugu edo zuri. Bale? Eskerrik asko, ona gobiatzeagatik, eroskatu idatere fiskal laburpen bat egiteko gaztelaniaz, bukaeran egin dut, eta un pequeño resumen ikastean, mandu dut bukaeran. Bueno, bani, landare elkartea, orain dela, esan bezala, orain dela 24 urte sortu zen, zuke jarri. Orain dela 24 urte sortu zen Iruñean, eta oso egoera berezian sortu zen, oso modu berezian. Sortu zen, guk bi lokala ditugu, eta gure erlazioak konfidantzaren inguruan eraikitzen. Zer esan edo konfidantzaren inguruan eraikitzea? Esate batera gu, identifikatzea eraikitzen. Erosketak egiterakoan, guk kontutik pasatzen dugu dagoen erosketa, eta erosketa hori egiteko inek ez dugula eskatzen ez nanarik, ez bestelako karmenak. Konfidantzan, oinarritzen ditu gure harremanak, baitaren nekazariekin, baitaren fidearekin, eta baitaren erlazionatzen gara zen guztiarekin. Hori guretako da lehenengo aldaketa. Mundu kompetitibo honetan, ugaritasunaren mundu honetan, horrela ditzen gara. Tamotze egin dutea, gaur, importanteena pensatu dutelako oarzo aldean sortzen ari den notzen. Landare hemen da, eta guk balore batzuen inguruan bildu ditu. Balore horiek pixkanaka paratzen dugu. Lehenengo balorea, eta hemen ikanaziko naiz, lehenengo da ekologikoa. Nahi genituen, elikagai ekologikoak gure jan, eta erabili, ez? Eta zerratik ekologikoak, ideologi horretako, idei horietako, pentsatzen dugu amalurra zen dugu delako, eta pentsatzen dugulako ere gure bizitza gauza importantea dela, eta hori ere zen dugu. Eta bi ikustartzeko, pentsatzen duela, ekologikoak zidea hori bermatzen zuten, edo bermatzen hau zuten, elikagai eta erabili. Ekologikoak bai, baina harremanetan sartzen gara pertsonekin, eta guk ere pertsona gara. Eta justiziako harremanak maite ditu. Justizia, nik oraintxe terminauk erabiltzen ari naiz, bestelakoak erabiltzen ari. Horekatua eta justizia erabiltzen. Eta justiziakoak zer dira? Justiziakoak deniketari gurekiko. Jaten gara supermerkatuera eta ikusten ditugu, edo elikagaiak oso diru asko balio dutela, kalitatezkoak direna, edo bestena oso merke dutela. Eta guzti dugu hor justiziarik ez dago. Eta taldetu bainen ere nekazariei eta eraldatzaileei eta produktorei zer arazo zituzten nahiek ere justiziazkoak eluertzeko bere harreman komertzialak konsumitzaileiko. Eta esaten ziguten, batean saldu eta hogeitan saltzen dute saltzaileek supermerkatuan. Eta ematen dugu gure merkantzia kooperatibara, kooperatiba zen orain herriberarekin. Kooperatiba da enpresara edo supermerkatura eta handik 4 edo 6 hilabetetara pagatzen dute. Eta gu finantzera. Eta bestetik ere, guk planteatzen ditugu, esate baterako leikak edo brokoiluia edo azadoreak ereiten ditugu, eta gero dakiko salduko ditugu interes. Eta hiru arazo horiei nola erantzun konsumitzaileen aldetik justiziazko erlazioak osatzeko nola erantzun pentsatzen aritu dira. Eta lehenengoari esan genuen, hemen beharrezkoa da ezartzea parametro logiko bat. Ez bakarrik justua baizik, eta logikoa. Eta pentsatu dugu, hori bermatzeko ateratzen den dirutik, produktu bat balio duen dirutik, duneko laragoia esleitu behar dugu, eman behar diogu produktuari, eta hogeirekin gure struktura mantendu. Eta hori izan zen gure lehenengo proposamena. Eta proposamena hori nekazariak, eraldatzaileak eta bentzainak onartu dituzten. Bigarren da izan duten, 30 egun baino beranduago ez pagatzea. Eta hori logikare badu, logika ez da ideologiatik egitatu da. Dirua jasotzen dugu 15 egunen buruan, konsumitzaileetatik, eta 30 egun baino goizago pagatzea logikoa zen eta egingarria. Eta hori egin genuen. Eta hirugarren galdera hori, edo nekazariek eta bentzainek egiten zuten hirugarren galdera hori, galdera izan zen planifikazioa, ez? Nola planifikatu eta nola lortu egiten duguna gero salutgarria izan da, eta ez botatzea, ez? Horri, oraindik ere erantzuten ari gatzen. Hori planifikaziotik etortzen ari da. Oraindik ez dugu asmatu nola. Eta horretan ari gara, saiakera handiak egiten ari gara, oraindik ere gure konsumo parametroak ez dira nahiko ezartzeko horrelako parametro batzuk ezartzearekin.
Hori zen justizia guretako. Biratu bat dut zeriatzen duen bezena. Eta, bigarrena zen berdintasuna. Guk igualen arteko erlazioan ditu. Igualen arteko erlazioak zer esan edo. Igualak garela deno, guk saltoki batetara goazenean eta gizarte honetan gehien gastatzen duena botereak edo. Nik saltoki batetara jaten bali maiz eta eskatzen bali maitut erosiko duela zete baterako. 10 garbi gailu, beste bat etortzen bali bat eta bakarrak erosten bali badu, desoreka bat sortzen da. Eta botere handiago dut nik 10 garbi gailu erosita bat erosten dut. Guk esan genuen, edozein gauza erosita landare, kide izan da, edozein gauza erosita berdinak izan dugu. Eta gure iritzia eta gure autuak berdin baliatuko dute. Eta izan duten, bigarren, motzei, horrelako horrela horik ez usatu du. Demokrazia beste parametro bat zen. Guk nahi genituen, hartzen genituen autuak denen artean. Hori horrekin bakarrik ez nahiko, jende asko dago bendare. Jende asko, veganoak daude, orojaleak, arabijaleak, urgiburoak eta bar, eta denak inklusiboa behartu dena nahi izan. Hori guztiak erosoen behartuten nahi. Eta hori ere nola hori lotu. Horretatik aparte, demokrazia zen bakarrekan asamblea batetara joan eta preso hartzatzea baietze esateko. Pentsatzen genuen ere eta pentsatzen dugu eta horretan ere gara ere, udaketa parte hartzaile bat behar dut. Alde batetik kideen artean, baita gure struktura bat gara. Jarraitzen dut. Gure struktura laboralen horrelako gozak bat egituena. Eta azkenik, gertutasunari bat zen, beste printzipio bat. Gertutasuna zergatik zen importantea, gertutasuna tokian tokikoa gustatzen zaigulako jatea. Eta tokian tokiko gauzak jateak bermartzen duelako tokian tokiko ekonomia sustatzea. Eta bestelako ekonomia eta bestelako gizarte bateri bultzatzen duelako. Eta gure txikian horri ere bultzatzen duelako. Gertutasun kontzeptua txiki gelditzen zitzaigun ere Euskal Herriari bakarrikan begiratzen da. Ikusten genuen ere, gertuko genituela Andaluzian ikusten zuten jende batzuk, edo Parisen ikusten zuten jende batzuk. Guretako gertukoak zutela. Andaluzian, aguakateak egiten dituztenak, nik ez noa erostera porru bat Andaluziara. Ugartzen edo beretan bat badut, behin bizitan. Bai aguakate batzuk, kalagaina batzuk. Eta horiek erosterakoan, gure parekoak ziren, printzipioak bat egiten zuen jendea bilatzen genuen. Eta jende hori bilatu dugu Andaluzian, Madrilen, Parisen, Italian, aratagoz goaz, oso bestela sosazagoa da, leku horietan bilatu dugu. Eta horiek ere gure gertuko jendea dira. Ez eta burralde berean ez bizi, ez eta nazio berean ez bizi, ez eta udalerri berean ez bizi, gure gertuko jendea da. Orduan, 5 elementu hauekin, osatu genuen, beste formula bat, irudita, ez. Eskaintza bat egitera hausartu ginen. Hau denanik horrela batean kontatzen dut, ezer pentsatua bakaino bezala, baina ez da da. Hau ibiltzen egin dugun gauza gara, eta asko erratu gara. Eta gure kontzeptuare askotan ere ilmoki esatek dituen gauza batzuk, gero irentzi behar izan ditugu beste batzuen gatik aldatzeko. Baina horrek ez dugu gure. Elkarrekin egiten dugun bidea guretako oso indartsua da, eta indartsua eta indarrez betetakoa. Eta erratzeari ez dugu bat ere gure. Ez eta askotan. Horban, balore horiekin, endeskribatu dituan balore horiekin, profesionaltasunarekin, sinesten genuelako balore horiek denendako baliogarriak direlako. Guk bezala pentsatzen duten dendako, eta baita ere, beste moduan pentsatzen dutelako. Balore horiek profesionaltasuna ditu. Profesionaltasuna zer da? Guk kontsumo taldeetatik eta herri mugimenduko mila esperientzatik gatoz, eta nire esate baterako landarazi zenean, oso gazten. Horrein dela eta urte, baina ere gazteago nintzen. Eta landarazi zenean, ikusten dituen zenolako barazkiak zituzten, eta benetan atzera formatzen zen. Nor jango ditu, zerba horiek, edo atxikore horiek. Benak uste dut, ekologikoa, eta baita ere horrek nire tripadoruan sortuko ditu fauna eta zoologikoa sortzeko baina. Hori profesionaltasunetik egiten ditu. Eta profesionaltasuna da, balorerik galdu gabe, eta struktura, eta beste printzipioekin ere jokatuta struktura laboral bat sortzea. Alik eta horizontalena, alik eta demokratikoena, eta alda asko, zen bide luzea egiten da, egan profesionalizmu gara. Eta inor, erosketak egitera etortzen denean, bilatzen duena aurkitu gari, gertukoa, lehen esan duen balore guzti horiekin eta hori aurkeztu, bere profesionaltasuna, eta eskaintza zabala. Iruñerria zautzen, segurasko San Ferminako zuten.
Iruñetik eratortzen baldin bazarete, dugu baratzak izangoan gauza gutzen dute. Gure amonak esaten zuen, beraia jaten zutela, aza, kastaina biltzen zutena bera amaren etxean, eta patata, eta hori zen zari. Guk eskaintza zabala batazken. Izan dugun, gertutasun horrekin ere. Andaluzian, gure parekoak Andaluzak gaiek, guk ez, Parisen zetu, Frantzian, bihar dagoen jendak eskaintzen antzikulako gure eskaintza hori zabala batzatea. Konplizitate asko egon ditugu gainera zendoiekin. Eta eskaintza zabal horrek, profesionaltasuna eta baloreak, eman dute, azkeneko filipina, eman dute horrelako erantzun, hor bat pixkat laburko bezala. 2050 familia ginen urte bukaeran, orain 2006 bat. Berreun kide bat egin dira, aurten landarera, bildu dira landarera. 3.000ko fakturatua izan genuen iaz. Eta 2005 produktotik goitu. Erosketen duneko 27 ekoslein zuzenean erosiak dira. Eta hori guretako oso importantea da. Ez dut datua, zer ez dugu bukatu asamblada prestatzen dira, batzar orokorra prestatzen gara eta ez dakit datua. Haietak asko bertakoak dira. Bertakoak esaten duenean bada bakarrik gertutasun kontzeptu horretik. Bertakoak tokian tukikoak. Euskal Herrikoak. Pero hogeita hamazazpi ekoizlei eta erabatzaile txikei erosketa zuzena dira. Bitartekari dira. Orain arte espekulazioa eta batean saldu ekoizleak eta hogeitan erosi konsumitzaileak, hori nola murreztu egin dugu, bitartekariak murreztuta. Eta lortu dugu hori, eta oso kontenta gauden dira. 25 langile, landaren gaudena. 25 langile, gainera, langilean ez. Oso nik uste dut oso modu horrean gaudela. Gutxien kobratzen duena, 1.000 euro kobratzen du, adibidez, eta gehien kobratzen duena 1.500. Horrelako eskala bat egin du, hiru zeharrakoa. Horretaz aparte, 6 asteko oporraldia dugu, nik uste dut sektorean dugunerako oso, eta gainera gure gura antolatzen du. Eta gure erabakiak hartzen ditu, mandilena. Elkarbanea sarea sortzen ari da. Bautxokopekin, bidatzeekin, oarsoa hartzen dugu, sortu nahi dugu. Eta eraldaketarekin kompromisoa dugu. Kompromiso zuzendaritzan daude, NPK, dauda hemengo zertifikadora betzala, henek bezala. Reazen ere daude, bidezko merkataren, bidezko ekonomia nintzea horretan ere zuzendaritean, eta edatxekan daude. Eta horrela, argazki txiki bat egiteko landare ikus, hau da, eskatzen dena. Egote horrek, edonik bada, euskaraz ikasten dut da, alguien que no hable en vasco, Sí, lo que intentamos es que los valores que os he descrito antes, construir una compra que nos obligue también a nosotros a pensarnos y a repensarnos más allá de lo que normalmente estamos acostumbrados. Caminamente, algunos de los límites que por ejemplo, cuando hablamos de los valores de cercanía, etcétera, etcétera, nos forzamos a ir más allá de lo que vemos y de lo que sentimos, para también a empatizar con otros. Astuzaitz, no lo he de decir, que los elementos para esta cocina que intentamos hacer en la mera, elementos imprescindibles, bai dela maitasuna, oso kursia ematen du, baina maitasunez aritzen gara, ikazariekin eta gure artean, oso importantea da, eta elkar ulertzea. Eta horrekin ulertzen gara, guretako ezin ezkoa. Eta hori da fiskal, utziko diet, gauza importantea. Imaginatu esazue, Davidek esan duena, imagina esazue, hemen oarsoaldean egiteko. Hau da, berak esan duen moduan, elikadura kooperatiba bat sortzea oarsoaldean. Badira hilabete batzuk, lantalde bat martxan dagoela, eta, bueltaka ari garela elikadurei, gure ustez. Hemen oarsoaldean, gure egoera zein da, zenbat hipermerkatu, supermerkatu, batu ditugu, ez? Hemen daude danak. Danak ditugu ere, danak daude. Orduan, gure lehenengo sektorea, geroz eta galtzen ari da, gutxi dago, oihartzunen, orduan bai, pixka mantentzen da, orduan, herritar talde batek erabaki genuen, oarsoaldeako 4 herrietan, errenderia lezo, oihartzun eta Pasaian, taldetxo bat sortzea herri bakoitzean eta talde eragile edo motor bat sortzea hau mugitzeko.
Orduan, esatek genuen, hau egin daiteke, egingarria da, nola egin daiteke horako zerbait, ez? Eta hortarako jo genuen, landarera, Iruñara jun ginean, bidai bat egin genuen Iruñara, eta, hostia, han ikusi genuen, esan genuen, jode. Hau dute denda Iruñan, dute denda supermerkatu bat, txukuna, argazkiak ez dira ikusten, baina jutentzea, eta da, edozein, hemengo edozein supermerkatu bezala. Eta dena da, berak esplikatu duen moduan, produktu ekologikoarekin, bazkidetzarekin, berak esan du, ez duzu ordaintzen. Zuk zure bazkide txartela ematen duzu, algaran bat jasotzen duzu horretuke, eta 15 egunean pasatzen dizute zure kontu korrontekin. Hortik hasita ja, eredua ezberdina da, ez? Ekoizleekin prezio justua. Ekoizleak, gutxi gora bera esan ziguten, 180 ordaintzen ziotela ekoizleari 180 ordaindu eta 120 kooperatibantzako. Lukrorik gabeko, lukro asmorik gabeko proiektua. Hau da, dirua bertako langileentzako, danon artean modu asamblearioan, han gauzaiago esplikatu ziguten, asko gustatu zitzaizkigun, modu asamblearioan erabakitako produktuak nola ekarri, soldata nola banatu, hau da, guztiz, hemen ez daukagu olako eredurik, gu handikan etorri ginean txondituta, eta, pixkat, sarrera moduan hori da guke planteatzen duguna. Bueno, pues David eta Jonek kontatu dute pizkat baina zer asmoa dakago, baina, basikoa da landaren ereduak hartuta, Oarsoaldean desberdina da, Iruña baino, gauzat dezente nahi dugu bere eredua jarraitu, ez? Eta esan duna Jonek bezala, hasi gea urtarrian hasi ginen biltzen herriz taldetxoak, pasaren kasuan 4 arrutiak dira eta hor 4 taldetxoak sortu dira, sortzen nahi dira, ze bakizute poliki nipa dena, eta hori, elkartea sortu dugu, azteko pizka bat funtzionatzen eta bazkidetza kanpainak hasi gea, orain dela ez da hilabete bat, 15 segundora. Eskualdean 80 izena eman dute, registratzen nahi gea, eta guretzat importantena da, bazkidetzak egin, hemendikan urtean bukaeran, 1000 bazkideak egin, hori jarri dugu gure zenbakia, baldin bagea 989 berri zaigu, hori tope hori jarri dugu, tope eta gehiago egiten baldin badugu, hobeto. Baina ikusi dugula funtzionatzeko holako zenbakiakien jolastu behar dugula. Orduan, bazkidetza egiteko oraingoz bazkideak egiten duna irailetik aurrera, irailetik bertan deituko dugu eman dutenak izenak eta baziko geha irailetik abendu arte 20 euro urteko kuota, 20 euro, 20 euro abendutik, irailetik abenduraino. Eta hori zertarako da, bakizute, martxan jartzeko kooperatibak eta kanpainak eta hainbeste gauzak eta diruko kopuru bat behar dugu. Hortaz aparte, bazkideko kontuakin eta ere lan egiten nahi geha zigea garapen agentziakin, ireki digute ateak, eta bere laguntza eskaini digute, bai bulegozo txiki bat utzi digutean proiektuan martxan jartzeko, eta ere bere ezagutzak eta guri laguntzeko. Eta